Hil jeiz ez, nekatute baino gehiago. Azkenengo partidu bisek hiru egunien jokatu gu bat gutxeoaz. Partidu bitik bat baino gehiago jokatu gu hamaika hamar jokalariaz ez. Eta orduen horrek, ba, gaitu, ez dugu zu denporek errekuperetako eta gainera esfuerzo gehiago egin ez. Baina, bueno, holan tokau da eta gainera, ba, sanzionatu eukio urgentie, bueno, datorren partidu dureko beto gongo di, ez? Ez da bine jokatu guenien. Baina, egize da, kantzaute dauz, agertzelan errekuperetan dien partidu dureko. Baina, bueno, holan toketan da azkenengo momentuetan, jendie kantzaute dauenien, ba, segaitik amaiera dalako, orduen epitxotzue jornadak azte hartien eta, bueno, ba, gogorra etxeten da, baina bueno, hola jokatu biko da. Europe esango dabe, Europe jokatu da biela, ez? Beste partido bi egun gutxietan, baina bueno, egitxe da. Dano jokatu guzt eta danok igual gauz guk ba, espulsiño bisekin ba, txartu hau, baina bueno, hori futbolien txartzen da eta hori hola hartu bida, ez? Baina bueno, gainera eurek guri hemen irabazten badabe, ba, ya normalien, ba, ya libre egongo di, ez? Ja puntu asko die esportinaz, eta ni bentzat etorriko diela, ba, bixe, a ber, puntu bat bentzat eta da bien. Gainera, azkenengo partio irabazien jabe etxien, jente dana, pentsa dauela, oitxe dana, deke prest, jokatzeko, eta ondo, moral asunto etorriko die, eta euren pentsamentu izango da, oitxe, ni bentzat, ez? Zer osarretarate hemen, gero ja, beste domekan etxien, azken, beste partiduen, ba, aber, etaraten da bien, hiru puntok eta libre geratzen diren. Oso gatsa da, Gogue bai, baina oso gatsa da. Azkenien Real Atleti hor dos gura hurrien eta dan, bisek irabazien jabe, azkenengo partiduen punto asko bentaja hartu dabe eta ez, di, ez da, lau partidu bakarri dauz, ez. Gu dana irabazi biogu eta eurek parkatu zeus errez, orduen, oin nire pentsamentu da, hortxe, zortzigarren geratzi ez, atzetik espainoldeko punto batera, eta ber, horren aurretik geratzen gaien. Bihar, deialdiaz, bueno, aber zelan dagoen jentie, ja eguenien egon ziren bi bitoixatik, aber, errekupera egiten dugu Pedro eta Ramiz, ez dakitzelan egongo dan Cristian Rivera golpiaz ba, hor dau, erdiz, pordiz, eta aber zelan egoten den, ez? Cristian Rivera egoten bada, ba, 18 egongo da.